Zuk in jozu hau, ezta? Zuzenak. Bai? Orduan esan doztazu. Hau gorria juntatzen da honekin? Bai. Nun? Hemen. Bale. Eta hau berdea juntatzen da gorri honekin? Ez. Ez. Eta hau berdea juntatzen da gorri honekin? Bai, hemen. Hortxe. Bale. Eta nik esan dotzut, ia hau berdea juntatzen dan gorria honekin, ez? Bai. Bale. Eutzi hau apurtxo bat. Ez. Hau tablerua, ez mugitzeko. Nik hau estiratzen bot, eutzi fuerte, eh? Nik hau estiratzen bot holan, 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 holan. Bai? Juntauko da gorriarekin nonbaiten? Ez. Ez da juntatzen. Bale. Bale, ingo dugu beste gauzatxo bat. Kenduko dugu oin hau. Arin, arin. Eta ingo dugu bi, zelan da? Bi lerro ingo ditugu, bai? Badakizu zer dan lerroa? Hasten ga hemendik, adibidez, eta amaitzen dugu hemen, junta hau honekin. Bale, juntatzen ditugu bi puntu, ezta? Ba, horri deitzen jako lerroa, bai? Bale, oin nik ingo dut bat, beste bat, bale? Hola. Bai? Ingo dugu beste bat. Holan, adibidez. Bai? Bai, honetan dia lerroak, ezta? Gorria, kolore gorria, urdina eta horia. Bale. Urdina eta horia juntatzen dira? Ez. Ez dia juntetan. Ez dia pasatzen bata bestian ondotik, ez ez gainetik. Bai? Pasatzen dia gainetik edo ez? Bai. Bai, nun pasatzen dia gainetik? Hemen. Hemen justo. Hori berde, hori urdina. Zein pasatzen da goitik eta zein betik? Behetik pasatzen da urdina eta goitik pasatzen da horia. Bale. Orduan hemen elkartu itzen dira, ezta? Bai? Bale. A ber, mobidu ingo dut hau, eh? Txain, ipiniko dut hemen. Bale. Urdina eta gorria elkartzen dira nonbaiten? Ez. Ez. Bale. Eta beitu, ipiniko dut oin hemen. Berriro. Mobidu ingo dugu lekuz. Ipiniko hona arte. Bale. Ez dakit hor oso ondo dauen. Nau pentsetan, igual ipiniko dugula hemen. Ui, zenbat mobidu duten. Bale. Gorria eta urdina elkartzen dira nonbaiten? Ez. Eta gorria eta horia elkartzen dira nonbaiten? Ez. Eta nik egiten modut hau? Elkartzen dira? Bai. Bai, nun elkartzen dira? Hemen. Eta zein doia goitzik eta zein doia betik? Goitzik doa horia eta betik doa gorria. Bale. Badakizu zelan deitzen zaien hauei elkartzen direnei? Ez. Ba, deitzen zaie ebakitzaileak, ebaki egiten direlako. Beraien artean, bat goitzik eta betia betik joten dalako. Bai? Eta orduan urdina eta horia be bai dira ebakitzaileak, ze juntau egiten dira, bai? Eta horrela, nik ipintzen badot gorria horiarekin ebakitzailea da, juntau egiten dira? Bai. Bai, baina nun juntatzen dira? Juntatzeko zer egin biozu hemen? Estirau, Bale, estirau, a ber. Bale, fenomeno. Eta estirau estiratzen baldin baditugu urdina eta gorria juntatzen dira nonbaiten? Probauko dugu aber juntatzen dian estiratzen baldin baditugu? Bai. Venga, probau. Aber ahal dozun, nik eutzi egingo dut hau. Ai, baina ez dozuz estirau... A ber... Ja, badakit ze esaten dostazun. Ze hemen egon beharko litzake beste bat holan, ezta? Hau estiratzeko holan izango zan, ezta? Bale. Eta atzeruntza? Urdina eta gorrixa atzeruntza estiratzen gozu? Onusko? Estirau al dugu? Hau, ekarri al dot, a ber, utzi, Ui, honarte, holan, izan leike. Eta hau, nora arte? Ekarriko dut honaino. Ui, eta hemendik pasauko da, ezta? Igual. Eta juntau ingo diez honek? Beitxu. Hortxe, ezta? Juntatzen dira. Bale. Bale, oin ingo dugu gauza bat. Ipiniko zut beste bi. Eta esan bioztazu, ia juntatzen dian edo ez, bale? Ipiniko dugu horrela. Eta horrela. Juntau itzen dira horrek? Ez. Ez. Inoiz? Ez ba, estiratzen badugu ez die juntauko? Ingo dugu prueba ber estiratzen baditugu juntatzen dian edo ez? Bai. A venga, egin prueba. Baina bide berdina jarraituta, eh? Ez dau balio okertzea goruzko eta beruzko. Juntatzen dira? Ez. Ez. Bale, hone dia mota honetako ariketakin aldoguz, baina beti lehenengo esplikau biakena da zuzenaren kontzeptua zein dan. Ze hori estiratzearen hori ez dabe ulertzen oso ondo. Eta horretarako hobeto da lehenengo patiora jun eta patioaren gainean, in zuzen bat eta aldan handixena eta aldan handixena eta baita be orri baten, bai? Ontxe eingo dugu regliakin eta orri baten pixkat zuzenaren kontzeptua ulertzeko.